Kalifornia zaban hartatik urrun da ez den zubi. Zu izan zita itxasoaten gaineko bersozko zubi. Aitortzen dauzut zu pausatzean, ez dut malkorik isurik. Gugan txerpatu eta oraino bizi zirela dirudi. Ezadiorik dioni maitea, dihotzez min esker zuri. Larai, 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 dihotzez mil esker zuri. Zundituen mendigorenean, bazen iturritxo bat aurra zinenean, tan Espainiak busti zenituenean, bersua loratu zen zure barrenean, sekula hartu gabe teknikak menean, bersua bere molde naturalenean. Bersularia zinen leku arrotzetan, beti irri ezti bat ziri zorrotzetan. Agur Joni maitea hatsaren ertzetan, eriotzak bersua utzi ditortzetan, naizta pausatu goiko ordokihotzetan, atalaia bat duzu gure bihotzetan. San Francisco autoa behaireki, zintan euskarazko zenbat ere serki. Hizketan gozo eta kantuan ederki, boneta txikiakin, abegikor beti, agur eta goraintzi, Joni Kurutxeti. Esteren zubikoa, zubi aski zara, urrezko atea ere ez da zubi txarra. Naturaren zubia dugu ostabarra, bersoa ere zubida tabadu indarra. Zertzen guztiak biltzen zituen bakarra, txapelpetik sortzen zen Jonin irriparra. San Francisco ta hemen bilduak, gatoz bersoz agurtzera, lore berri
berriak agertu dira, uda berriro antzera. Joni gogoan etorri gara, bi helburu betetzera. Bizi izana omen du eta bizi dena gozatzera. Bizi izana omen du eta bizi dena gozatzera. Kaixo agur bat denoi, hau poza dudana, berriro etortzea zuek denongana. Goza dezazuela, bertsotan emana, Joniren etxekoei, besarkada bana. Arratsaldeon guztioi, guretzat hauze opari, Euskal Herritik etorri eta astera goaz kantari. Bertsotan omen egin nahiean, Joni kurutxetzen ari. Ta belarriak goxatu asmoz, ona etorri denari. Arratsaldeon sabela behintzat, aserik dakarkigula, zuen etxean lehen aldia gaur poza ezin disimula. Jonikin ere berso kantuan, enaiz aritu sekula, baina uste dut gaur arratsalde on bat pasako dugula. Arratsaldeon ongietorria, hemen dagon kuadrillari. Joni Mendez hemen kantatzen, bersolari hileari. Gu hemen bilduta argitzen gera, oso argita ugari. Bihotzez ongietorria, nik aurre hemen denari, nik aurre hemen denari. Kaixo San Francisco atzaude prest listo, bertsoak dakarzkigu edertan neurrizko, hitz edo irrizko, errima bizizko, bertsolaritza dugu euskal hitz eztizko. Handen atipiko, hemen exotiko, behintzat ziskonez da bertsoa ezoizko.
Topikoz topiko, hainbat bertso epiko, hitzekin jolasean geragu hariko. Topikoz topiko, hainbat bertso epiko, kantan zutik tinko, zenbat bertso trinko. Ta ez zaitu guantziko, beti nire txiko, Joni gure bertsotan zera zu biziko. Troka hartutan draibeatu dut, bazenterra nuen meta, lontxatu ere eta ederki, horrez dugu galdu oreka. Oholtza hontan badugu goitik, Joni begira arreta, beraz seriotu ta has gaitezen, bukatu baita bultxeta. Pozez kantuan hasiko gera, bero zuen konpainiakin. Jonik berak kultura eta hizkuntza primeran zabaltzen zekin. Humorez eta bisitasunez berak eiten zuen ekin. Guk ere hola egin ezkero, saio honi atera etekin. Guk ere hola egin ezkero, saio honi atera etekin. Eskerrik asko. Orain hurbildu mikrofonora Estatu Batuetan bizitzeko baimena eskuratu duzuen bertsolariak. Hau da, Martin, Todor, Oier eta Nerea. Eskatu dizuet hiruna bertso kantatzeko publikoari eta Euskal Herritik etorritako bertsolariei ongi etorria emateko. Eskatu dizuet hiruna bertso kantatzeko publikoari eta Euskal Herritik etorritako bertsolariei ongi etorria emateko. Laugarren aldiz holtza ontara nator bertsoen arira. Bihotza daukat pozez beteta, hainbat laguni begira. Euskal Herritik lau bertsolari, mundialak etorri dira. Ongi etorri San Frantziskora, atzerriko Euskal Herrira. Ni beti pozik jartzen nazute, hau bezalako saiotan. Ederki janda guri entzuten,
etzaiztete jarri zuek lotan. Pilotari gabe hasiko naiz, hemen kantatzen pelotan. Eskuak gora duten gintzagun, ongi etorria txalotan. Martinekin zuek eingo duzue gaurko honetan izerdi. Gogotsu dator bere bertsoan, hori badu bai ageri. Baina ez gaude gaurko honetan bakarrik eta gaitzerdi. Egingo dugu alden bezala izar artean igeri. Konstelazio ederra dugu, eman dezu oier hitza. Guretzako bai pozgarria da, ematen digu bizitza. Hemen baimena omen daukagu, hori ez da bate itxa. Ongi etorri Amerikara, zuentzako ere bisa. Goizi utzita Donostiara bizitzera joan naizela, internetetik ikusia dut, mila gauzalda direla. Nik dakidana da hemen ezertxo ziurra ez dela, baina oraindik etxe honetan bertson kanta litekela. Beste gauz batzuk hasi nahi nuke, hemen adierazten. Uste gabean gauzak nola, beti zaizkigun pasten. Todor da biok aritzen ginean, gauza pixka bat nazten. Eta orain iazia naiz, lau benetan ikasten. Hori ez da egia Martin da hemen, denen artean abia. Tani nauzue hemen gaztena, ezain gaztea mutila. Ta aurkezteko ez naiz lotuko, hemen orain ni isila. Zuen artean ni naukazue, zerbitzari bat umila. Zerbitzaria zerala esan, hori esan dezu zerba. Guk Todor eta Martinen gandik ikasi dugu eskerga. Eta orain ideia berri bat, nik hemen nahi nuke txerta. Martin ta Todor Ameriketan
izan dira gure xerpa. Gaurko honetan berriro ere zeran ere anasi. Egia da bai, ni gauza asko dizkizu dala irakatsi. Baina zuzabil zure kontura, torrela zera zu hazi. Azken aldian ni nabilkizu, zugandik ikasi eta ikasi. Todorren gandik urte batzutan zaigu gauzazko aterako. Nik uste nuen kontrataguk genula bi urterako. Eta hoi erreprestatzen nahi da kantuan gerorako. Bersotan zuk ikasiko duzu, ni nagoen edarerako. Nork zer ikasi, nork irakatzi, norden skatu, norden sagu. Eta Martinek oin hartu badit, hemen akatz eta kargu. Gure bidean xerpak zarete, zorrotz edo sarri malgu. Baina tontorra oraindik ere oso urruti daukagu. Gailurra ez da, bidea bada, guretzako den patua. Hori hementxe egina dugu, Ameriketan tratua. Bi urtekoa aipadezue, zuek lehen kontratua. Baina luzerakoa da hause, permanent da kontraktua. Eskerrik asko. Orain, Euskal Herritik etorri zaretenok, mesedez hurbildu mikrofonoa. Mesedez, kanta ezazue agur bana. Ezin ukatu agurra beti, gauza berezia dena. Saio erotan ta bialditan, errez egin litekena. Agur bat oida aserakoa, ta bukaera bestena. Bien artean bada ordea, diferentzi nabarmena. Aserakoak pose ematen du, amaierakoak pena.
askotan sentitu izan, orduan ainako lotxi, bigarren aldiz daukat aukera, eta etorri naiz pozik, distantziarik ez baitaukago, itxaso bat izan ezik, ez gaude ia munduz bestalde, etxean bezala baizik. Onaino ala iritsi ginen, joanez eta joanez, bertso saioa baino lehenago, maian 11 esamez, Sebastian ta Aitor lehen egon ziren, gaur Xabat eta Joanes, eta bigarren agur honetan, segi beharko esanez, eta aukera baliatuaz, zuei eskerrak emanez. Hemen gabiltza berso kantuan, hauek lehen kolpea joan, bersolaria bersolari da, hemen edoan jaioa, ta aginduak betetzeko da, bersolari arraioa, bigarren agur hau zuentzako, kaixo bat da ez aioa, ja agurtuta zaudete beraz, hasi dezagun saioa. Orain Joanes eta Xabat geratu mesedez. Zuek biak hegazkinean elkarren ondoan eseri diren bi bidaiari zarete. Zu, Joanes, Leo ondoan zoaz. Zu, Xabat, pasabide ondoan. Xabat 2 ordu eskaz daramatzazue hegaldian eta Joanesek oraintxe eskatu dizu 5. aldiz altxatzeko, pasabidera irteten usteko. Zuek biak hegazkinean elkarren ondoan eseri diren bi bidaiari zarete. Zu, Joanes, Leo ondoan zoaz. Zu, Xabat, pasabide ondoan. Xabat, 2 ordu eskaz daramatzazue hegaldian eta Joanesek oraintxe eskatu dizu 5. aldiz altxatzeko, pasabidera irteten usteko. Neri autokatu behar abioiko taldetik, ze bidaia luzea gaur arratsaldetik, 4 aldiz altxadaia bere aulki gabetik, berriz eskatuz gero lehengoko galdetik, atera beharko duzu leioko aldetik, atera beharko duzu leioko aldetik. Bidaia luzea da hasi eta buka, ta 2 orduan zauden itazke nekatuta. Ni komunera noa hori ezin dut uka, pixa egin behar dut behin egin da zurruta,
Azafatak urrasko ematen diguta. Azafatak urrasko ematen diguta. Ahola ibiltzea posible otea, ietzaio mugitu ere bigotea, katua eta xagua gubai bikotea, azafataren kulpa hau da hau kolpea, berak zuri ura eta zukari koipea. Berak zuri ura eta zukari koipea. Olakorik enuen bizitu sekula, uste dut lagun izan beharko dugula. Aruntz ta onuntz nabil ta kalte zaizula, zuk eman pantailari gelditu ez ein burla, ez baita horren ona zure pelikula. Ez baita horren ona zure pelikula. Ba, azaitez zurean beste baten bila, zure pantaila ere daukazu hurbila. Ni zerditan blainago kasik erdi hila, biok egin baitugu hemen kirol pila. Zuk paseo luzea ta nik sentadila. Zuk paseo luzea ta nik sentadila. Orain okertu dizkit kopeta ta moko, ez baititu gustoko paseo ta joko. Niola ibiltzea bazaizu oztopo, nere joan etorriak direnez oztopo. Urrengoan etorri zaitezke piloto. Urrengoan etorri zaitezke piloto. Orain Aitor eta Sebastian. Bertsolariak bat-batean ari direla argi gera dadin, publikoko pertsona bati eskatuko diogu gai bat jartzeko edo hitz bat esateko, eta bertsolariek abiapuntu horrekin kantatu beharko dute. So, to show that this is truly improvised, we're going to ask someone from the audience to give a topic or a word that the Bersolaris will then use to create their next verses. Any volunteers? Lunch? Baskaria. Zuek bezala gu bazkaritan gozatu gera lehenago, dozena erdi plater ustutan nik ez dakitzen bat trago. Aste bururo nabil olaxe, tala ere forman nago, baina zergatik jaten dut beti komeni baino gehiago. Izmaitea dut nik bazkaria, berakin zertan etxaitu. Gaurkoan ere gogoz egin dut, nik hasi eta amaitu.
Gero duda bat burutua zait, eta horretxek gogaitu, gaur bazkariak edo bersoak guzerek elkartu gaitu. Ez dakit baina kezka izan da bazkarian ondorena. Ez hau ez dut naita zer da hori zer da besteak duena. Gogoratu zait gure amonak beti esaten zuena. Benetan txarra gozea dela, ona dago beste dena. Euskaldungoa beti zalea, oida janda edanean. Xabela bete denerako prest, beti edo gehienean. Bersolaria tripa beteta, beti hasten da lanean. Txoriak soilik kantatze omen du, goxeak dagoenean. Beraz besteok ezin gaitezke goxez kantari aritu. Nahiago beti gaur bezalako mokau goxoak banitu. Badakizue lagun artean, bazkarirako gelditu. Mundurik ez da konpontzen baina, lagunako betzen ditu. Otordu batek hainbeste jende, bildua elkarren gana. Ta bazkaritan gaurko honetan, hemen bagendun zer jana. Ez dut pentsatzen gastatu danik, janakiko harremana. Ta afaritan jan genezake, bazkaltzen sobratu dana. Orain Xabat eta Sebastian. Xabat, zu Euskal Amerikarra zara. Euskara ikasten hasi zinen duela urtebete. Euskal Herrira joan zara eta herrikan zaude ikasitako euskara erabiltzeko. Konfiantza handia duzu eta argi duzu zeure kabuz komunika zaitezkeela. Baina, iristean, Sebastianekin egin duzu topo. Eta berehala konturatu zara ez zarela uste zenuen bezain gai komunikatzeko. Xabat, zu Euskal Amerikarra zara. Euskara ikasten hasi zinen duela urtebete. Euskal Herrira joan zara eta herrikan zaude ikasitako euskara erabiltzeko. Konfiantza handia duzu eta argi duzu zeure kabuz komunika zaitezkeela. Baina, iristean, Sebastianekin egin duzu topo eta berehala konturatu zara ez zarela uste zenuen bezain gai komunikatzeko. Bertsotan erregeta, hizkuntzen jabea, azerretolika, ze kalidadea, taniemen nauzu ezer ulertu gabea, nola jeitz diezazuket velozidadea, nola jeitz diezazuket velozidadea. Euskaldun berri zara, ta gauza normala, izketan nabaria zure eginala, ta ez dezu ulertzen nik hitz egin ala, mingain bizkorra dezu belarri makala, mingain bizkorra dezu belarri makala.
osoan ez dago olako pertsonik, ez baitiot ulertzen nik honek dionik, askotan botatzen du esaldi sakonik, eta bai esaten diot nik, eta bai esaten diot nik. Sarri edota beti zabiltza antzeko, arazoak dituzun eri ulertzeko, ez daukat motiborik mantxo mintzatzeko, mundura ez nintzen sortu denbora galtzeko, mundura ez nintzen sortu denbora galtzeko. Bizi eskua eman ta gero bi musu, ta hizketan hasi ala atzera bi pausu, baina orain alderantziz zuk zei zerdi putzu, inglesez hasten banaiz ikusiko duzu, inglesez hasten banaiz ikusiko duzu. Orain desafio kasatu zala jaina, zu inglesez astea otera ordaina, laburra izango da bai zure azaina, nik ulertuko dizut zuk euskera zaina, nik ulertuko dizut zuk euskera zaina. Orain Joanes eta Aitor hurbildu mesedez. Joni Kurutxet bezala, zu Joanes, Euskal Herritik etorri zara San Frantziskora bizitzera. Atzo iritsi zinen, ostiralean, eta gaur kalera atera zara Lanbila. Larunbako ezean goiz, Aitor lorezaina ezagutu duzu. Aitor lorezain lana egiteko konbentzitzen saiatzen hasi da. Joni Kurutxet bezala zu Joanes, Euskal Herritik etorri zara San Frantziskora bizitzera. Atzo iritsi zinen ostiralean, eta gaur kalera atera zara Lanbila. Larunbako ezean goiz, Aitor lorezaina ezagutu duzu. Aitor lorezain lana egiteko konbentzitzen saiatzen hasi da. Zatoz lorezaintzara eskaintza botea, naizta izan zintezken langile torpea. Belarrari emango diozu kortea, hola zaintzen badezu zure bigotea. Ta honek ardura bat neri emango di, lorezaintzan hasteko ez dut ardurari. Balioko ote dut barruan kezkari, sekula ez dut hartu desbrozadorari. Atxurrarekin goaz bulorategira, belar txarrak kenduta bazterrera tira. Gero goiza erdia albora begira, baina hori bai belaunak urratu behar dira. Jarri nahi ote nauzu belaunikatuta, zure morroi bihurtuz gogoa duzuta. Belar txarrak kentzeko eta hoien punta, nik nahiago dut ari sega bat hartuta. Segarekin edo zer egin
lorei ere sega pasako diezu. Hala ere hasteko gertu bazaudezu, izerditzea zer den ikasiko dezu. Izerditzea zer den ni jakin minean, hori ez dut probatu nere adinean. Horretan hasiko naiz ni aleginean, loreak ureztatuz zure jardinean. Orain Aitor, hurbildu mesedez. Aitor, San Franciscon kokatuta dagoen enpresa garrantzitsu batek lanpostu eta soldata ederrak eskaini dizkizu Euskal Herria ustearen truke. Erabakiak hartu ezinik zabiltza. 2 bertso nahi duzun doinu eta neurrian. Aitor, San Franciscon kokatuta dagoen enpresa garrantzitsu batek lanpostu eta soldata ederrak eskaini dizkizu Euskal Herria ustearen truke. Erabakiak hartu ezinik zabiltza. 2 bertso nahi duzun doinu eta neurrian. Azeburu austea, nerekin detena, lengo bizitzarekin nolako etena. Ameriketarako tentatu nautena, lanpostu eder bat izan ezakena. 2 gauza buruan da nahasten zait dena, heltzearen pozatan joatearen pena. Baina azkar joaten da munduko denbora, aurrera goaz ondo jakin gabe nora. Naizta damutu egin ninteken gerora, baietza eman da noa, ni San Franciscora. Beste aldean egin behar deta proba, nere etxea beti hemen egongo da. Orain Todor, Nerea, Aitor berriro eta Xabat hurbildu mikrofonora. Zuek afaltzeko geratu diren San Franciscoko 4 Euskal Amerikar zarete. Mai borobil batean eseri zaituztete jatetxean. Afaria aurrera joana ala, Aitor eta Xabat haserretzen hasi zarete Todor eta Nerea euskeraz mintzatzen ari direlako elkarrekin, eta ez duzuelako esaten dutena ulertzen. Zuek afaltzeko geratu diren San Franciscoko 4 Euskal Amerikar zarete. Mai borobil batean eseri zaituztete jatetxean. Afaria aurrera joan ahala,
Aitor eta Sabat haserretzen hasi zarete, Todor eta Nerea euskeraz mintzatzen ari direlako elkarrekin eta ez duzuelako esaten dutena ulertzen. Ala bukatu beharrote zen eguna, ezin ulertu hauen euskara jarduna, ta eskatzen zuena zen Todor laguna, ez dakigu zer den jan behar duguna. Beraz afari gaitan diozun bezela, neri iruditzen zait arazo hau dela. Neri iruditzen zait naiz falta nibela, gutaz gaizki esakariko direla. Zuekin egotea ez da gauz erreza, hementxe zaudetela kexa eta kexa. Naiz da inglesez hemen jankin guk ez pentsa, euskeraz egiten dut baita ere ametsa. Afaltzeko lagunok egin dugu topa, eta guk 11 hitz euskeraz guk bota. Ez gaitezen oin hasi, orain gu mokoka, dirudizue Pier 39ko foka. Foka gisa ezkera askotan agertzen, bageranik alere ez dugu baztertzen. Baina txarra ez dagu aritzea lertzen, baizik ez diotela elkarri ulertzen. Nola behia egoten den trenari begira, ala gaude gu biokitzauen neurrira. Baina Aitor zu lasai egon orain tira, platera irten dakoan isilduko dira. Beraz hemen egin nahi duzue borroka, zabiltzatela bila kritikatzen bota. Baina euskeraz naitza ez ulertu posta, foka izan da botako dizuet pilota. Bargerra ekarri dute afaltzen gu hasi, baina baita ere giro da nahiko nasi. Noiz hasiko zerate euskaraz ikasi, horrela zuek ere ingo zaitezte hasi. Etzazue baztertu olako mutinik, ez gaitzazue utzi mututa zintzinik. Nerea hartu inglesa ez hizkuntza inik, eta zu Todor bueno zu egon isilik. Gauzak klasifikatzen hasi da hau jada, afari ederra zegon bertatik bertara. Zuek ordaintza zuek kontu dena ara,
Orduan ongi ulertuko gara. Isiltzea izaten, degu gauza ona maiz, beraz buka dezagun afaria alaiz. Euskera irakatsi behar dut kosainzo naiz. Euskeraz esaten da ni oso jatorra naiz. Todor euskeraz dabil, euskaraz aritzen, ta hemen kontua ez ordain ez amiltzen. Benga espabilatu gu gera garbitzen, bestela platerak gelditzen gu garbitzen. Orain Joanes, hurbildu mesedez. Joanes, duela 60 urte Amerikatara etorritako emakume euskalduna zaitugu. Senarrak esan dizu ez duela gehiago joan nahi Euskal Etxera. Bere sasoiko guztiak joan da daudelako. 2 berso nahi duzun doinu eta neurrian. Joanes, duela 60 urte Ameriketara etorritako emakume euskalduna zaitugu. Senarrak esan dizu ez duela gehiago joan nahi Euskal Etxera. Bere sasoiko guztiak joan da daudelako. 2 berso nahi duzun doinu eta neurrian. San Frantziskora etorri nintzen. San Frantziskora etorri nintzen, mende erdi bat inguru. Euskal Etxera joatea zen, nere asteroko helburu. Orain parean jarri zarata, hotz batek hartu gaitugu, esan duzu buruz buru. Esan duzu buruz buru, gehiago ez duzula joan nahi, baina hortaz altzaude seguru. Lagun zaharrak joan dira baina berriak egin ditugu, berriak egin ditugu. Eta zalantza sortua zaizu, nik zuri hau esatean, eskema dena ia dardarka, hasi dira bapatean, Euskal Etxera astebururo, lagunekin joatean, ninago izar artean, ninago izar
bitartean, zuk nahi baduzu geratu zaitez, gure etxeko atean. Baina nik joaten jarraitu nahi dut, bizi naizen bitartean, bizi naizen bitartean. Orain, Martin, Oier, Joanes eta Sebastian, hurbildu mikrofonora mesedez. Zuek, laurak, bulegoren kontzertuan dantzan ari ez diren 4 pertsona bakarrak zarete. Bazter batetik zaudete beste guztiei begira, zutik, mugitu gabe. Zuek, laurak, bulegoren kontzertuan dantzan ari ez diren 4 pertsona bakarrak zarete. Bazter batetik zaudete beste guztiei begira, zutik, mugitu gabe. Bulegon propaganda entzunda geundenez, konzertura joan da guk egin nahi babes. Dantzarako gogorik nik behintzat baterez, barraren kontra nago gintonik edanez. Sebastianen antzera nago ni propio, ukondoa jarrita serio, serio. Dantza nahi nuke baina ze remedio, barrariren norbaitek eutsi behar dio. Dantzan egiteko ni egin nun ametsa, baina nortarako naiz oso aldrebesa. Musika berri hori hartzen ez erreza, zueri begira ni izango naiz jueza. Hai kontzertu gogoa onan ekarrena, baina Martin sartxotan erdi errena. Hasi zaite Sebastian zu dantzan aurrena, ni dantzan nagoia da bihotzen barrena. Dantzan hasita daukat baldarran tankera, argaldik hurbildu naiz barraren ertzera. Benga serbizaria beste bat atera, 10 tragoan probatuko gera. Gauza honik ez dago gintonikarekin, Sebastian horrari da ekin eta ekin. Nik orain dantza pixkat nahiko nuke egin, baina agarratuan Sebastianekin. Dantzan ez gerariko onera etorrita, barraren saietzean zaudete jarrita. Nik egingo dizuet zueri irrita, zuek handituko zerate erorita. Joanes eta Sebastian irudi aparta,
jokatu dute elkarrekin karta, baina gu ez gara izango gutxiago barka. Venga Martin goazen, izan zaite ausarta. Ez dakina ausartu zeuen kalterako, ta hobea zaudete barra ertzerako. Aurkitrago batzuek dituzte aterako, kliente honak era Euskal Etxerako. Trago galantak dira edan dituguna, barra ertzean gaude betiko laguna. Hau esaten dit nere buruak barrunak, jator bezain sosoak gara euskaldunak. Dena badaukagu gaur zerbaiten errena, ni besteak astean nahi nuke aurrena. Orain ni naizela hemen zarra daukapena, oi errazin zaitezu zera bai gaztena. Trago ta trago dugu gure erregela, hankak zurrunak eta bihotza epela. Ez duguk beteko gaur kondantzan gela, argi dago Joanes euskaldun garela. Orain zutitu denak eta Xabat hurbildu mikrofonora. Xabat, Filip Axerito Garaik jakinarazi berri dit oraintxe bertan hoteletako erreserbekin arazo bat egon dela eta ez dagoela zuretzako gelarik libre. Beraz, zaila zaitez atzeko bertsokideetako bat konbintzitzen lo egiteko tokia egin diezazun. Xabat, Filip Axerito Garaik jakinarazi berri dit oraintxe bertan hoteletako erreserbekin arazo bat egon dela eta ez dagoela zuretzako gelarik libre. Beraz, zaila zaitez bertsokideetako bat konbentzitzen lo egiteko tokia egin diezazun. Hotelik gabe geratu naizta, ez ekipaje eta ez gai, nerea zure etxen leku bat egongo alda nere zai. Ordainduko dut behar baldin bada, baina nik zurekin joan nahi. Nueva Yorkera joan behar badare korrika joango naiz lasai. Nueva Yorkera joan behar badare korrika joango naiz lasai. Xabat, lorik eiteko tokia, ez dezula gertukoa. Baina hortako orain nik dizut ondoren aipatukoa. Ona etortzeko zuk egin behar, neri bai kontatukoa. Zein da bertxotan hain ondo zuk egitekoa den trukoa. Zein da bertxotan hain ondo zuk egitekoa dezun trukoa. Nik negarrotxak entzun baino lehen nahiago lo egin kartzelan. Ta hoi erraita data entzun dudan ez badauka galtzak betelan. Eramango al nauzu zurekin,
txalupan edo batelan, baino mesedez ez ni ipini zure semearen gelan, baino mesedez ez ni ipini zure semearen gelan. Hortxe xabatzuk gai potentea, nire aurrean duzu atara, nire etxeak baditu aina arazota baita traba. Nik zure plana maite dut eta hor jarri nahi dut begirada. Mesedez xabatera manauzu zurekin nik kartzelara. Mesedez xabatera maidazu zurekin nik kartzelara. Eta Todorrek etxe derra du bere gogo bere afan, eta berekin dena da ona beti brometan ta trufan. Lehen entzun diot berso munduan bera dela nere oso fan, beraz zure oean eingo dut lotazuk egingo zu sofan. Beraz zure oean eingo dut lotazuk eingo duzu sofan. Oso ederra daukazu Xaba, gaur zirikarekin astea, baina nola baitezu zure buruan kristongo nastea. Naizta nik zu miresten zaitudan, zeran xarmanta gaztea, etzazu aztu nire etxean nik daukadala emaztea. Etzazu aztu nire etxean nik daukadala emaztea. Ta orain berriz Martingengana gerturatuko naiz fin-fin, etxe bat utzi behar zenidake bere bileio irikin. Egia esan berdin zait Wyomingen zein Gorritin, sobran daukazun etxeren baten lo egin aldezaket Martin. Sobran daukazun etxeren baten lo egin aldezaket Martin. Trato eder bat egiteko ni, pozez nago zurekin. Kontrato bat egin gentzaketa arreglatu elkarrekin. Wyomingen ibizi naiz eta etxe ederrakin. Araño eramango zaitu nik aur Uberrekin. Araño eramango zaitu nik aur Uberrekin. Eta zein da hau ara anaia, beraz badakit, negozio ona daukat honekin, zerbait eskatuagatik. 2 urte gehiago dauzka anaiak, ta aitzaki horretatik. Lurrean lo egin behar zenuke zure anaiaren gatik. Lurrean lo egin behar zenuke zure anaiaren gatik. Anai txikia ongi zaintzea, betidanik daukat xede. Zaharrak beti zaindu behar du, bere indar ta botere. Ta ados nago lurrean egin, behar nizuke mesede. Ze zuregatik berdin zait lorik ez egin da ere.
ze zuregatik berdin zait lorik ez eginda ere. Eta Aitorrek etxe handia du, ta sartu nahi dut muturra, 7 bat gela 3 sukaldeta atarian txakurra. Baina zurekin egin nahi dut lo, bai faltan dut beldurra, oi bai zurrunka hasten bazara itxiko dizut sudurra. Oi bai zurrunka hasten bazara itxiko dizut sudurra. Nere etxea handia da bai, badegu logela bana, baina zurrunken beldurri gabe bildu nahian nire gana. Bazatoz nere oera, jarri oinetan etzana, gaur badakit nork egingo duen poltsa beroaren lana. Gaur badakit nork egingo duen poltsa beroaren lana. Sebastianek egela bat dauka entzun dut nik arestian, naiz da agian aterako den nahiko prezio garestian. Nik ez zure oean eingo dut lo bai zurekin Sebastian, nik utziko dizut aukeratzen gainean edo azpian. Nik utziko dizut aukeratzen gainean edo azpian. Oerik ez du gazteak eta eskema guztiak hautsi, gure etxeko bidea honi behar diot erakutsi. Baina hori bai 10 egunez, oerik ez dut ikusi, joan zaitela zai egongo da, arkako zu eta guzi. Joan zaitela zai egongo da, arkako zu eta guzi. Sebastian geratu mesedez. Hemen presente dauden askok Joni ezagutzeko aukera izan genuen, baina izango da baten bat Joni ezagutzeko aukera izan ez zuena. Kantatu 2 bertsotan nor izan den Joni Kurutxet eta nola oroitu behar dugun. Hemen presente dauden askok Joni ezagutzeko aukera izan genuen, baina izango da baten bat Joni ezagutzeko aukera izan ez zuena. Kantatu 2 bertsotan nor izan den Joni Kurutxet eta nola oroitu behar dugun. Plazerra izan nun, aspaldi xamar, Joni ezagutzekoan, gizon freskoa eta alaia, erantzun batekoan, bihotza zuen oso zabala eta neurriko kolkoa, jasotzeko etzun inoiz presarik ta dena ematekoa. Nere ustetan gizon osoa ta gizon hitz batekoa, biak batera eskaintzen zitun bihotza ta bostekoa. Biak batera eskaintzen zitun bihotza ta bostekoa. Aspaldi xamar ezagututa, lagunak izan ginenez,
gertutik edo telefonotik, elkarri egiaz babes, bete eta egin genitun, nik ez dakit zenbat amets, zahartzaroa onartu zuen, humorerikan onenez, azkenean denen gainetik, gizon irri fartzu zenez, irri fartxo bat egin dezagun, orain jonin oroimenez, irri fartxo bat egin dezagun, orain jonin oroimenez. Mi esker. Orain, zutitu lau voluntario. Azken agurrak kantatu aurretik egin ezazue koplatan librean. Gaurko ordularia erotu ote da, ia 6 orduko dator bukaera. Baina ez dakit hori ala den arraio, motza izan den jendeai galdetu behar zaio. Denbora gaur bai zaigu, guri ondo truka, baina itor lasai egon geratzen zaiguta. Geratzen zaigu eta hemen gerabatu, jarraitu guk kantatzen, zuek disfrutatu. Jende erdia entzuten ta bersoen bila, eta beste erdia mobileren bila. Egingo te digu horretxek mesede, aitor normala dugu lo hartzea ere. Hortxe joan ez duzu, zuk zorrozki aipa, lokarturen bat ere ikusi egin baita. Lokartu hoiek ere dute behar bada, zuek bezala hemen dute aiet jetlaga. Batira bizi ta esnatuko dira, arabaten batia mugitzen hasi da. Azkar eginez gero 11 prediku, esnatu baiez denak ta ezer entenditu. Bizi eginaz, gelditu lo drama, baina bizi egiteko badugu guk lana. Eta orain aldatuz, orain nitet gaia, alde batetik bestera hor Xabi Paia. Gure itzultzailea eta gure hiztuna, baina erdia askotan ulertzen ez duna. Tipo fidela dugu bai Xabi laguna, gure bertso guztiak hobetu dituna. Hor dago bai Valeri oraintxe bakarrik, kontura hau da etzula Xabiren beharri. Xabik hor itzulpena duela asmatu,
ta ondoren balerik ditula hobetu. Ta bi kamara ere badaude begira, mundu osoa saio hau entzuten ari da. Ta begiratu horko pantailaren truke, oiek jende guztia engainatu dute. Hor da Filip grabatzen ta beraz hor konpon, oraintxe esnatu da kaixo ta egunon. Filip da oso benetan formala, streamingez eginez saio hau mundiala. Mundiala ez dakit baina bai luzea, igandetako meza bezalako xea. Aspertzen ari denez zarta gaztea, jada komeni zaigu bukatzen astea. Hemen meza badugu askotan ohitura, Aitor hartua duzu apaizan itxura. Eta itzaliko aldegu mikroan botoia, noiz bukatuko dugu guk orain sermoia. Orain zutitu beste laurak. Saioa amaitzen joan behar dugu, baina azken agurrak kantatu aurretik eskatuko dizuet puntuka egiteko lauren artean, librean. Baldan bera puntutan, hasiko algera. Eguerdia iritsi baita gau aldera, guretzako oraintzen azaldu aukera. Saioa ederra da zuekin batera. Tarte laburra bada batetik bestera, tarte laburra bada batetik bestera. Tabanatu gaituzte hemen bi bandotan, ongi ginauden lehen hau gu biok ondotan. Hemen gabiltzea danak ondoiteko asmotan, Baina entzule batzuk daude erdilotan. Baina lasai beraiek asbitez bersotan, baina lasai beraiek asbitez bersotan. Zer pasatzen ari dan, hauek gaur asmatu. ta gero itzulpenekin ulertzen kostatu. Dena asmaleikerik ez leike pentsatu, Gauza handiegirik ezin da eskatu. Ikusten ditut denak dirala esnatu. Ikusten ditut denak direla esnatu. Ikuslegoa degu benetan ederra. eta eman beharko guztiei eskerra. Berso kantuan egin dugulako gerra. Posiran langilea eta bazan anterra. Zuekin egotea da gure plazerra. Zuekin egotea da gure plazerra. Orain entzure artera, nere begirada. Bersolari gehiago bai
baitaude ara. Sebastianek esana hemen egia da. Haiei begiratuta hartu dute ikara. Zer moduz bizi zara, Jesus Arriaga. Zer moduz bizi zara, Jesus Arriaga. Bersolari fineta da erratzuarra. Lehenegina badunik orzaio bakarra. Bertsolari ederra, handia indarra. Oraindik izango du barrenean arra. Eta guk berriz dugu gaur zure beharra. Eta guk berriz dugu gaur zure beharra. Lehenegina ditugu, guk hainbeste saio. Naiz da bertsotarako ni ez nintzen jaio. Hori esate Jesusi, kostagin gozaio. Aita nila begira ere asinatzaio. Jesus orain berean oltzantara idio. Jesus orain berean oltzantara idio. Izan behar degula bertsotan jarrera. Ta alaituko gera, zu alaba zera. Bersoa hasten data jarraitu aurrera. Zuonera torritaku jetxilurrera. Sebasekin bihurtzen da bertsoa karrera. Ez dago hain presaka, ibili beharri. Sobran ez dauka eta edo norkindarri. Nik ere gaztu, asko gehiago beharrik. Ni hain naiz itzututa dagona bakarrik. Jesusek kantatzen du beretzat bakarrik. Jesusek kantatzen du beretzat bakarrik. Nik gustora entzungo nioke bersoa. Deik asko entzun ditut dena zango zoa. Bera entzutea leike gauza oso goxoa. Eskerron ez zortzeron bi esku jasoa. Nahi baduzu erdia edota osoa. Nahi baduzu erdia edota osoa. Beso zalea dela ezin daukatu. Bertsoa digu hemen luzaro sustatu. Zeure buruarekin zertan borrokatu. Ni jakin nahiko nuke zer duen pentsatu. Gure ondoan todor saioa bukatu. Gure ondoren todor saioa bukatu. Elkartu gera hemen kantan gaur lau lagun. Eta koroa entzunez elkarrekin jardun. Pozgarria ikustea hainbeste euskaldun. Harik indezke olak gu gaua eta egun.
orain agurtxo bana kantatu dezagun. Orain agurtxo bana kantatu dezagun. Bueno, Todorrek esan bezala, saioa bukatzeko hurbildu mikrofonora eta kanta ezazue agur bana. Bazkalostean kantan, betetan sabela, bertso kantan ateraz, ideien pintzela. Joni gogoratuaz, haundia itzela, ta hemengo lagunek joazen ibela. Zuen harrera izan da, benetan epela. Mil esker sentitu naiz, etxean bezala. Gaur hontara gu etorri gara, bertso simple batzun esker, ibili gara honatara, baita bateko ta beste, ta goitik jonin begiradak pe, areto hau badu bete. Eskerrik asko zuei denori, zoragarriak zarete. Eskerrik asko zuei denori, zoragarriak zarete. Ilusioaz etorria naiz, zuengana bertxotara, orain bihotzan tristura dauka, saioa bukatu da ja. Zuei begira burua joan zait, barruan sartu ikara. Zuen etxean egia esan da, etxeko sentitu gara. San Frantziskoko bertso zalea, txitmaitagarria zara. Eskerrik asko laizter artio, jaso nire besarkada. Eskerrik asko laizter artio, jaso nire besarkada.
Jonin izenez, ederki hemen, egin geraku gozatu. Denan artean atxalde ederra, guk egin dugu pasatu. Aurrera ere egin nahi nuke, ni zerbait pentsatu. Berriz ere egin nahi nuketa, nahi dezutenen abizatu. Gure miak dantzatzen eta bersoak pentsatzen, ez gara asko lotsatzen, gaurkoan ere areto ederra ta osoa proposatzen. Segi gauzak proposatzen ta gu bersoak osatzen, gure hizkuntzaz gozatzen. Eskaini ote dugu eskatutakoa, Joniren omenean prestatutakoa. Euskal Herrikoa zein Amerikakoa, bertsoak elkartu du ederra gaurkoa. Itxaso handi batek banatutakoa, itxaso handi batek banatutakoa. Eskerrak eman nahi dizkizuet, pozita lepoa tenten, alako plaza dotore hontan, joan dira berso desente, alere zuen belarri denei, zerbait esan nahi nieke, guigo gera holtzauntara, ta gela hau bertsoz bete, baina hemengo protagonistak zue guztiok zarete. Gaurko saioan nabaria zen, noski Joniren itzala, berso loreak zabaldu dira, gabiltzala, gabiltzala, udaberriak lore gehiago, hemendik sortu ditzala, agur jakinez besarkadata, musu zuen zatirala, eta nigandik hemen bakoitzak nahi duna jaso dezala. So with that, we will finish our performance today. Let's give it another big round of applause to all of our Dutch ladies.